Haupa, Joseba, hemen gode, Lasarte horian. Bai, hemen gure arategia erakutziko izuegu eta gero zerbait goxo-goxua prestatuko dugu zuentzako. Bale, haupa. Venga, guazen. Larrañaga oso importantea da txerria. Beida ze importantia dan, kolezioa dakagola. Beida, Joseba, zema txerri ditugun. Haue daude ekarrita mundu guztitatik. Klienta pile bat ekarri dizkigue, bakoitza bere herritik edo kanpoan ibilian bidaiatikan. Bueno, ni Lasartearra naiz, baina, ne behaiek hemen neotorrezian, ama hori jokua, aita zauzkua, eta zu zerratik etorri zinean ona Lasartea. Hombre, ni zauztarra naiz da han ibili, karniserien, merkauen, Josebaren amakin, bea goien, arraindegin, da ni karniserin. Eta ja, 22 urtekin, bukatuan zarotze eta ni hartu du hemen karniseri bat, errentan, da soa hasi naiz, poliki, eta ja berroita bi urte ja nago hemen Lasarten, da, a tope, jendia. Egunero goizian goizetortze gea, dana prestatu, eta, lanian, amatani oliasko eta txarkuteriko aldia, eta aita haragi aldea jokatzeu. Astean zehar, ja, astero eititugu saltxitxak mota ezberdinak, bai txerri, oliasko, hau pau con espinakaz, butifarrak geho zuekin ingoituguenak, ontxokin, urdai azpiko, gazta, piperra, berezienak, hola arraruenak, txipiroienak, baita ere iteitu txistorrak, txoritxo masa berdinala, eta guain hasi gehala txistorra pikantia itene bai. Nire profesionala da, hau, txikitu, haragia ondo txikitura, bere nerbioaki danak enduta, oso garbituta, eta danak. Apirilen, 75 urte, hau nire bizia da, eta dago, ez dakit noiz jubilatuko dugu, ez dakit. Eta jende esaten bede, patxi, jubilatuta zen noiz. Ni hau, nire ofizio hau da, eta dakat amorruta iteko gauzat txikitu eta dana. Astero hola ibiltzen, txekorra batekin, porque guain benta bakizu. Leno bai, haragia saltzen, 15 urtekin da, han zarautzen, botadu txekorra, zoz. Asteran igual 9 txekorra eta 8 txekorra. Lasarten, eta udaran, pasada bat. Hau zera nire pasioa da. Txistorra. 2008an inditu ponentzia txistorrana kursalen, eta harrekin ja, hola, goro, eta, jendia dator txistorran bila, danetik hande Euskadi eta Espainian osua. Astero iteu, 60 kilo txistorrak inguru nola, 60, 80, 50, hortzen, astero. Txistorra bakarrikan ez daukagu. A ber, aita, zein berdegu hain amatani? Guain, butifarra. Nungo? Lasartekua. Butifarra hauek egiteko osagaia dira. Txerri haragi magroa, irugilarra eta papada. Eta gero, bere espeziak eta baita ere gero piper hauts beltza eta txuria pixka gehitxio berdegulako. Eta gero, egindakon, mutituko ditugu estitan. Venga, ama, pasa eskietzu eta hasiko gea butifarra egiten. Venga. Eta guain jungo gea, espezik botatzen, daude leheno erakutizkitzueten espezik, baina gur pixka batekin hobeto nahastutzeko. Guten da botatzen, eta mostutzen bitartian nahastu egingo da. Eta guain ja, masa bukatuta dakaula, hartuko dugu haragiet guztia, eta embutidoran sartuko dugu. Haragia sartutakon, iste dugu, eta gero ondo isita geho, hemen sartuko dugu estia. Eta ikusuko zue, Lasarteko butifarra ze goxoa dira. Ikusi zue, nola lortzen deu, fama daka katalan butifarra. Baina nik uste hau probatu barra dakazuela, Joseba, badakizu, hemen ditugu gure butifarrak, baita ere baditugu gure txistorrak edo saltxitxak edo gure lan guztik. Nahi zuenen, badakizue, Lasarte horiako kale nagusin hementxe gaude. Honegin. Haupa, Joseba!